behin bazen, Amikoze aldean jaio zen mutiko bat zeinek erreztasun handiak zeuzkan elearekin handituta oino gehiago. Altua, aldi berean boza ozena eta eztia. Gazteago zelarik hile kiskurra, demoraren poderioz elur kolorea hartu duena. Munduan zein herrian gaindi, ibiltzen da mundu zabaleko zein herritar ipuinak kontatzen. Azparnen biziden hitzak dantzan ematen dituen koldo amestoirekin egonen gira, hau da beste txirita batekin. Ala bazan ala ez bazan sarnazetela, kala bazan eta atera, Eliza Berriko enparantzan. Aspaliko, koldo. Ongi. Zer da hori guztia, eta bide batez nor zaitut. Eman zaite hotxe, la, eta segitu. Ados, Aitzina. ez gera galdutuko? Ez. Hau da gure nire lan egiteko manera. Hemen hasten naiz nonbait gauzak biltzen. Hene inguruan, liburuetan, irratian, telebistan, karrikan, denetan, gauza bildu, leitu ere hainiz gauza. Eta bildu eta ematen, gai bat atxematen badut, gai bat baldin badut aintzinetik, segitu. Eta gai horren inguruan hasten naiz idazten, hainitz, parrastala idazten. Eta gero emeki laburtu behar dutela, tinkatu behar ditutela nire gauzak, oren bat irauten dute nire ikuskizunek. Beraz, bilduz, poliki, hortxe degola, nire historioa kondatzeko kilika bat nintzen dut nire baitan. Eta gero, prest da. Hori da nire lana. Hortik beste hari bat harreman, eta beste hari horrekin segitu. Baina bukatzen da. Ez, itzuli, eta behiz abiatuta. Hori da nire lana. Itzuli. Hau da. Hori tiatzen badaten hari bat da. Artzai deitzen da, artzaina delako. Eta horako batez, horako inguru batean zegoela, arbola baten azpian ikusi zuen gizon bat, behizaina. Behizainak bi behizaintzen zituela, behi bat txuria eta bestia beltza. Hobildu zitzaion, agurtu zuen eta hortxe berean ulertu zuen gizon hau nahiko isila zela, orduan, bere isiltasuna errespetatuko zuela. Eta arbolaren ondoan, biak hortxe jarri ziren, tronkoari bizkarra emanik, eta hantxe behiak begiratzen, aldatzen ari ziela, kajuska, hortxe begiratu, eta artzaiek momentu batean ederki aldatzen da behia. Itxura ederra, zoinek. Eta zainek gogo eta egin gabe ere, behala erraten dio, behi xuriak. Behi xuriak bai, eta beltzak ere bai. Horren ondotik, demora luzeago egon zen isiltasuna eta momentu batean artzaiek berriz, eta esne ona emaiten du, Zeinek, xuriak bai, eta beltzak ere bai. Eta ono luzeago izan zen gaizketa mutua, eta azkenean gure artzaina pixkat nardatuta, baina zer nako beti erraiten duzu zoinek. Behi xuria enia delako. Eta beltza ere bai. Badira kodigoak ipuinen kondairen eta kontatzeko, baina Euskal Herrian badirea ere bai, eman behin bazen,
universala, ez? Il était une fois, one upon a time. Érase una vez. Había un cop. En català. Bai. Baina horiek erabiltzen ditugu edo ez. Segun ze girotan, ze ambiantza dugu, ze publiko den, kontakizuna balin bada beste gai berezi batetakoa, zekenik arnoaz egin dut adibidez, ardoaren inguruan. Ba, ez dut hasiko alako baza bat egin hasten dut, blau, hola. Ikazale batek, lagun batek erraten zidan, uste behin niz gutxiago erabiltzen dela hori behin bazen, sarrera horiek. Eta bukaera bezala, hori alabazan, ala ez bazan, sardadilak alabazan. Bon, egia da magikoa dela, jendeai behala ematen du, beste mundu batean ginen. Sartzen gira eta ateatzen gira, giltzak entzen dugu. Eta horako gauzak grazia bat maite dute, baina ez dira baita ezpagakoak. Sartzen algia histori batean, bamba, hola, lasterka nahi bauzu, eta hotxik gelditu, eta tekatu, edo suabe, goxo, kana puntamezela, eta publikoa ez da ahantzen, publikoekin egin behozu harremana. Zerbait gertatzen dela zure ondoan, eskilak jotzen duela, edo usain bat, edo. Txuriak kantuz, bai, bezala. Bai, txuriak, otitzako badia, eta hori duzu, denek entzute dute, behaz trabantzen gauza, emate duzu sakelan, hartze duzu zure historioan, edo. Azkenean, askatasuna dugu arte honekin, askatasunaren artea da. Mendi hau behin batean, itsas bazterrontan jarri zenean, bere oinak sartuta urean, entzun zituen betan bere inguruan, landare, animale, gizon eta mamuak, denak elgarren artean harikalakan. Eta horako batez, entzun zuen laminetaz aipatzen. Laminak zer dira horiek. Laminak, horako gizon, edo behar bat jipi hauak, gizon emazte tipi batzu dira. Harpe, zubipe eta horako zilo batzuetan bizi direnak. Laminak langile handiak dira, baina gauaz bakarrik lan egiten dute. Inguru hauetan zubiak egin dituzte, elizak eta etxe batzu ere. Gauean, hori maite dute lan egitea. Eta bizik fiteranien nahitia. Harriak pasatzen dituzte bata bestiari, togilen, emagilen, harragilen, togilen, emagilen, harragilen, togilen, emagilen, eta lan. Goizian goizik, iguzkiak lehen izpia mendigainetik botatzen duelarik, orduan laminak desagertzen dira. Ez dute iguzkia maite. Ez dute ere oilagaren kukurruka maite. Ez, lehen kukurruan eskapatea dira laminak, eta beren ziruetan galtzen dira. Denena dela diozu, baita ere adinari begira, umeentzat, haurrentzako eta helduentzako, baina azkenean garen helduaren baitan gelitzen da, ume edo hartzaroko zerbait eta horregaitikan magia beti bada. Bai, erraten da, etxe hori guztietan gola kondatzen baitzen, eta ipuina, zutonduan, eta deneri kontatzen zela astapen batean, eta gero aurreri tipiri erraten txetela, ari zoazte hogeat. Eta ere maiten, baina gero batzuk gelitzen ziren eskalek puntan, entzuteko heldueri kontatzen zen historioa. Eta denentzat bada, guk, nik gehiago helduentzat ari naiz, gero egia da historio batzu pasatzen direla denetan, familia giroan ere kontatzen dugu, ez oso zabala da. Importantena da, jendeak bere baitako freskotasun hori eta irudimena eta gauze guziek idekiak izaitea. Eta ipuinak baitu beti bere gauza erraiteko, zure baitan sartzen zaizu, eta gerotzen da horako horizapen bat bezala, zuhurtzia, edo zintzotasun, edo errespetu naturarekiko harremanak, jendetasuna, bera. Eta hori guziak hor txedia ipuien barnean, nunbait gordeak, benen kilika, bakutsak gure baitan kilika zerbait egiten digu horrek, behaz.
sagar biltzeko garaia zen. Eta auzokoak hurbilduak ziren etxe hortara. Eta arratsalde bukaeran, etxeko jabeek arratsaldekoa eskaini zien. Eta edateko ardoa, zilarrezko katilu batean. Etxeko jabeak nahi izan zitularik gauzak puskak bildu, ez zuen aurkitu bere zilarrezko katilua. Ez ote digu auzoko emazte honek lapurtu, ebatxi? Hori balitz, berehala ikusiko dugu. Andreak orduan kandela luze bat hartu zuen. Eta osoki bihurdikatu zuen. Eta kandela hori santu baten onduan eman zuen eta piztu. Honek erretzean, oina, lapurra, osoki gaztigatu behar zuen. Iharamunean, guziak elkartu ziren, hor, sagardian lan egiten, eta ohartu ziren bazela. Sagarrondo bat, bezperan perdea zegoena, orain idorra, iskatua, hartua. Nagusiak errantzuen mozteko. Gizon batek aizkora bat hartu eta krisi-kraska lurrera bota zuen sagarrondoa. Hau erori zenean ikusi zen antxe bi abarren artetik lerratzen, erortzen zilarrezko katilua. Bi gauza bat dira, bada kondaira, leyenda, hori tokikoak direnak, eta mitologia, noski, hori lotua dena ere bai, eta euskal mitologia bat du lurrarela, lurrazpiko historioak, iguzki eta hilagi gutxi, sasobera aipatzen zeruarena. Eta gero, elizak erabiliko du hori zerutik inendia indarrak eta lurrazpikoak Debroaren ere mua. Bref, hori, eta gero ipuina bera, le conte, hori ipuina, hori izaiten aldiet tokikoak, tokian berean asmatu, baina gero guk euskaldunak eta mundu guztian ere berdin, hartu egiten ditugu, adoptatzen eta adaptatzen, eta hori, mugimendu hori eta kondalari bakotxak egiten du, gero bakotxak badu berea, gero bertsio diferenteak ere bai. Mendi lerro hortako iparreko jendeak usaia bat batu, urtero udaberrian hegoaldera joatea, bere nardi eta mando, zakur eta puska guziekin, hegoaldeko bazkaleku eta inguruko toki guzietan bere abereak aldarazteko asmotan. Baina, zoritxarrez urte batez, sasoina oso txarra izan zuten, eta pentsa, hortik joan ziren, beren bazkasaria, ordainsaria pagatu gabe, eta gazna bat eskaini gabe ere. Orduan egokoak esatu ziren, mistan dena, eta mendekatuko zirela, eta iparreko horiek sofritu behar zutela. Ego haizea, haize egoa baituko zietela, kenduko. Uda osoan lan egin zuten egokoek. Ardiek emandako artilea lan zen, haria iruten, pieza ederrakotxe euten, puska hauedenak garri josita, zaku handi erraldoi bat egin arte. Eta frangolaste joan ziren herriko gizonak mendi alde hartara eta antxe lepo aldean, zuhaitzei lotu. Zaku erraldoia haua zabalik, egora buruz. Bistan dena, zaku hori ongia lotu zutela, ongi loturik, frango fite, haize egoa hortik ufaka hasi zela. Ufaka hasi eta bete zuen bere haize beroz, zaku handi hori, poltsaizigarri hori. Bete-betea zela, borobila zela, orduan haua etxi eta Espainiak josi. Hortxe zegoen preso. Horreko batez, neguko haizea agertu zen hotza, firfira hotza. Eta haize berorik ez baitzuten uken herritarrek. Haize hotzarekin zaharrenak sofritzen hasi ziren. Gaztetxoak ere bai, umetxoak ere bai. Eta laster, herritarrak
bata bestean ondotik urrundu ziren. Etxeak utzi eta beherek aldean antxe nunbait aterbe eta babesleku harrapatuko zutelakoan. Antxe lepo aldean bada ostatu bat. Ostatu hortako jabea, ohartu da, iparreko jendeak ez zaizkiola gehiago hurbiltzen bere etxera. Egokoengani jakindu ze gertatu den. Goiz batez, gure ostalerra abiatu da. Zaldiz. Zaldiz bidea egin du eta antxe oian ondora hurbildu. Eta antxe, arbolen ondora hurbiltzean entzun zuen. Entzun. Entzun eta ikusi. Arbolen artean antxe, zaku handi hori, jo handik eta jo hemendik borobil handi zuri hori, bueltaka alde batetik eta bestera zoala. Orduan, hurbildu zitzaion. Zalditik jautsi, eta bere labana ganita ideki, eta poltsa handi honi tripan sartu, bere labana eta urratu. Eta urradura hortarik irten zen atera zen aizea, ufaka alde guztitatik. Eta horra orain haize beroa itzultzen dela denetan hedatzen, eta herritarrak beretik goiti, beren herrira, beren etxetara itzultzen direla. Horra non ere bakia egiten dela. Egoko eta iparrekoen artean bakia eginik elgar juntatzen direla. Elgarrekin kurutzatzen, denbora pasatzen, ostatuan. Zuk ere ostatura joan nahi baduzu behin, bazoaz, ongi etorri ederra eginen dizu, gure jabeak. Hor lo egin nahi duzula, arazorik ez, logelak badira, goxoak. Ohe bakotxaren gainean, ohe estalgi gisa olako manta zurpail bat, lodia, gozoa, beroa ere omen. Olako usain berezi bat sumatuko jozu, usain goxoa. Hau da ego haizearen askatasun perfumea omen. Mil esker bileri, mementu eder bat pasatu dugu, musikariaren laguntza. Ezinbestekoa da zer ekartzen dautzu? Nirik argatzen, emeten duelako eta indar bat gehiago, ez da baita espadakoa, egiten dugu hori gabe, baina musika dugularik da plus bat. Eta ritmo bat emaiten, eta bi ritmo diferenta bali maditugu, elgarrizketa egiten. Hori interesanta da ere, elgar entzutea eta kurutzatzea gauzak eta joko hori. Eta improvisazailea balima da, oraino bekiago. Jolasten giainitz, eta... Zuk behar duzu zure tresna izan, eskutan, besoetan egan ezake. Bai, indarrek behar dute lagundu elgar lagundu behar dute. Historioa kundatzen du Koldok eta musikak maiten aldio olako indar bat. Batzutan, nik zirikatzen aldutan bezala, musikak ere egiten ahal nau. Sartu hotxe zezena eta zezen plazan. Hori ere eskatzen dio batzen, egiten da, mutiko sintxoa denez, egiten da bizatola. Ataka, lotuko diau. Eta zuk duzu hartzen beraz, zera faena baten egiteko? Ez gia ono sartuako loko movimenduta mena, hotxe hurbil. Eta orduan, nola pasatu zira beraz noten mundutik hitzen mundura, zer erakarri zaitu hartarat? Hitzak nota batzu dira ere bai, eta notak hitza batzu ere bai, eta da komunikazio medio bat. Hamekak eta ditan, horren edi baten buruan beraz, hemendik abiatuko da lehen aldikoz, Gibidoltz aeroportutik, Urtsua 7 deitu hegazkina. Ikusi dugun artxiboan,
kartsuki zozira. Hau zen, beraz, Euskal Kulturasteak deitzen zirenak antolatzen zirelarik, hemen Azparnen, eta iparraldean ere bai, baziren, Galarrotxak antzerki festibala, Itzapitz festibala, ordean mugitzen ziren, haunitz eta gauza guztiaiek. Bai, eta hori aipatzen duzun hori, aireportu historio bat zen, asmatu ginuena, apilaren lehena zelako ere. Eta inguruko prentsa eta dena komitatuak genituen, abisatuak aintzinetik, eta bazakiten, eta batzuk janik idaztia gaziek, baizik eta hemen gure honetan itekoa zen, entzuina galdean eta aireportua eta zer da hori, eta zinean, pentsa, Biarritzeko aireportuen kontra ziren batzu ere, defenditzen zutena bere ingurumena, hor zeuden, eta entzuteko Azparnen nola eginen zuten. Garaian ere, Azparneko herriak antolatzen zuen Itzapitz. Munduko kontralariak ziren, Itzapitz, eta eritu ziren hola. C'est ça le compte, oui, c'est ça, eta hau da, tira intzina. Eta ondotik gero martxan eman zen, menan, baginuen bat, eta hortik ustut, hortik abiatu ginela, gozaita bezala. Lehengo urteko bat gomitatzen ginuen, bigarren urtean, eremua zautzen zuelako, jendeak ere bai, eta laguntzen gintuen honek. Eta bat izan ginuen Mamadou Diallo, Senegalekoa, hau ginuen gozaita. Eta, pentsa, zila hondiak izan ederra, eta honek egin zuen bere lana, eta gu xoratuta. Et le singe est arrivé avec sa grande sacoche, remplie de médicaments de toutes sortes. Après avoir examiné le malade, le singe a décidé qu'il fallait l'opérer, car il y avait dans le ventre du lion une chose énorme qui avait l'air d'une pierre. Eta beraz, eskoletan ibili, eta bazen olako munduko kondalari horiek gure egira ekartzen gintuela. Koloreak, historioak, ipuinak, dena magia hori, Azparnen ginuen Itzapitzekin. Ipar Euskal Herri honetan kondalari bakarra nintzen profesionalki, eta beraz, le Pays Basque, eta zer da hori, eta enbaixadore bezala, gero ibili naiz, Quebecen 5 pasai aldiz, eta Afrikan, eta Libanon, eta ez hainbeste, baina halere. À Pau, il y a plusieurs Betseo de Pau, à Pau. Voici le premier versant de la version. Betseo de Pau, quante torrai revede, che t'han suffert després que t'hei quitat. Betseo de Pau, quante torrai revede. Diu, deixat-me ver el cuero, Luceu de Pau, Luceu de Pau. Koldo, ikusi dugun bezalaxe emankizunean etengabe egokitzen da eta eraberritzen da ipuin gintza eta ameka proiektu buruan bihotzean. Eta goi, gehien batean egiten ditut, laida pilotaekin egin ditudan lanak, narratzaile bezala, historio bat asmatu, hari guzia kondatuz, beste gauzak sartzen dira. Michel Labegioiren inguruan ere egingo dugu lan bat, Peiorekin, Peio kantari eta Michel Ducot eta beste egualdeko lau musikari, eta hor ere, Michel Labegioin horitzapena eta bizkat saesbideak eta hartuz, hari bat. Ez dut bestia, hau, eta Elkano. Getariako historioa. Itsas gizon famatua. Bai, da, bosteun urte egin zutela Magallanesekin eta abiatuik eta Elkano itzuli zela munduari bira emanik. Eta hor ere, Nerea Alberdi, neska bat behar nuen da, musikari gisa, eta topatu dute, Kepa Elgoibar musikaria, bi musikaritan ni neu. Eta mundu bira bat egiten dugu, tokiko historioekin, kondairekin, eta toko guztietan ibilidean guztiekin. Lan eskatzen du, bena atxikitzen hau erne, lan horrek irudimena eta bestekin egitea, beste artistekin egitea, interesantua da.
Ba, mil esker, Koldo, benetan ez dut ahazten ez Jean-Christian Irigoyen galtset ez izenez ezaguna gure esku soinularia. Horrela, amaitzen da, gaurko behintzat, gure txirita, laster bat eginen dugulakoan nago, anartean, untxa bizi, izan ongi, aio. Ba, Parka, azken izan bazenuke? Ba, hau guzia sartu da dila zure bihotzaren erdiko plazan.